Txapela izan da Euskaldunen garaikurraren forma urte askoan. Irabazle eta txapeldun hitzak elkarren sinonimo bihurtzeraino. Baina txapelaren simbologia hori zalantzan jarri zuten Zaldibian duela 4 urte. Lehenengo zapi janztea antolatu zenean. Bertsoafari horretan, ondoen kantatzen duenari zapia jartzen zaio buruan, entzulen miresmenaren ikur gisara. Alaitz Sarasolak azaldu digu ideia honen jatorria. Kontu da, bagendukela pertzepzio bat igual, oso bertsozalegea eta txapelketak irinsten diteun bertso saio bezala. Eta txapela jaztea kontezimentu bat dan bezala, esategan duen, zapi jaztea ez da ez oizkoa eta ez da kontezimentu bat. Eta igual, bazala emakumen ikurre danoi erdigunen jartzeko era bat. Eta hoxe bertsoafari bat antolauko gendula, Zaldibin eta 4 bertsolarikin, eta gero publikoak aukeratuko zola, zeinek kantauzon hobetona. Eta hari zapie jantziko zitzaiola. Nortzuk ibiltzen zarete antolatzen? Zapiek bat elkartea azkenen 3 lagunen artean, holaxe afari eta kontu-kontari sortutako elkartea da, baina egie da, hau herri txikie da, eta bai afariako eta bai gaur jaialdiako herritarrak laguntzen diuela bai Zubiburu elkartek. Bertan iten da bertso afarie berez beste urtetan, udalare aurten lagunduko diuna da, eta herritarrak orokorren hemen elkarlanen iten die gauzak. Kuriosoa da, zatio idea hoi plazaratu gandunean ez, ingurukon artean, egontzan esan zionik, bat baino gehiok esan zion, eta zapie, burun, jantzi behar diozu zapie, siki da bizkarren ez, zati zapin ze xelebre ez da, eta esategan, txapela jaztea da, zapie jaztea bezain xelebrea, zapie jaztea xelebrea baldin bada. Orduan, justu garrantzi horri emanai gainean ez, eske nahi dugu zapie burun jaztea, eta gaina jendekoi dotore ikustea. Eta aurreneko eta bigarren ediziotan justu Maialen Lujanbiok irabazizon zapie, jantzizon zapie, eta nik usteet hangen denok txapela jantzita bezin dotore ikusi gandula zapie jantzita. Eta gero, ia, 3. edizioa Andoni Gainak irabazizon, ikustea gizonak jaztea eta gaina ue jaztea hori bat izatea dela, ez dakit lorpen bat bezala ikusi gandun egia esan. Ados, eta batak irabazle batek, irabazle berriari jartzen dio zapia, ez? Hoi da. Eta argazki historikoa da, ez? Maialen Lujanbio Andoni Gainai zapia jaztan, bai. Ia da aurreneko urten geoke bagendula bildurre. Ze aldarrikapen feminista batek beti dauzke kontrario asko, eta Zaldibi oso herri bertsozalea da, baina Zaldibi ez da herri desberdina. Eta beste herri batzutan gertatzen den bezala, eta gizarten oroar gertatzen den bezala, errezelo bat zeon. Eta, orduan, bildurrekin, egia da bildurrekin egin gendula bertso saioa, arrakasta handia izan zon, eta erantzun oso ona izan zon. Baina hori esan da, gero hurrengo 2 ediziotan egie da kabitu ezinik ibili gehala. Ez da, arrokeriz esaten den zerbait, elkartea txikie da, eta 80 laun kabitzen gea justu, eta hortik gora ibili gea aurreko 2 ekitalditan. Orduan, oso pozik gare lortu danakin, oihartzun handia izan doz, zapi jaztek, baina egie da baita ere, badaula bertsozale bat, igual herriño ingurun antolatzen dien beste bertso saio batzuta jungo dana, baina saio horta jungo ez dana. Eta oire ez nuke esan utzi nahi, ze bestela dana oso arroxa izango litzeke. Badau jende bat bertso saio feminista baten eroso sentitze ez dana.